guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez batera dugu hizkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara, naiz eta hitz ezberdinez batera dugu hizkera. Haurrak, nun zarete? Nun zarete, haurrak? Joana eta ni logelan gara. Nun? Logelan! Sabina eta mutikoa nun dira? Ahora, Nico. Vai, Nicoli. Ai, Nicoli, posso tirar minha articulação? Nicoli. Sabina eta mutikoa nun zarete? Gu hemen gara, egon gelan. Nun? Egon gelan. Zatozte, Baskaria prest da. Non joan behar dugu, kanpoan ala sukaldean? Kanpoan! Hori da, kanpoan! Kanpoan eguraldi ederra da! Kanpoan ala barnean, zuek nahi bezala. Ez haurra, aita lanean da. Lur sagar biltzen. Ez haurra, Baskaria prest da. Baskaria!